Eta nork esan behar zuen honetara iritsi behar zuela. Gogoran dut, han Garaikoetxea lehendakari jaunarekin mezu batekin hasi zela zera emisioa, eta nik etxetik ikusi nuen, baina emozionatu ginen benetan. Azkenean ere bagenuen gure telebista. Eta emozionatzekoa zen hori, zalantzarik gabe. Eta besteak beste, estatuko lehen telebista autonomikoa izan zen ETB. Pero todo no fue tan sencillo en el inicio, ya que previamente, además de que el Parlamento Vasco tuvo que aprobar por unanimidad la ley de creación de Euskal Irrati Telebista, había que formar también a profesionales en dicho sector. Efectivamente. Hain zuzen, Gasteizen Lakua inguruan hasi zen ETB-ko lehen lantaldea, pixka bat ikasten da. Gero, Hamburgora joan ziren, Hamburgo estudiora joan ziren, lantegian trebatu, ikasi, hezitzera joan ziren. Eta norbaitek galdetu dit gaur, lantalde hartan, Hamburgora joan zen lantalde hartan, al nintzen, ez. Ni Loiolako Herri Irratian, 23 urte neramatzan, hemen Bilboko telebista batean beste 7 urte, eta ez nuen proiektu hura hartan utzi nahi, baina, Amatino hemen ikusi duenak esango luke, hala ere, laster konbentzitu ninduten. Un gran reto formarse en esta profesión, pues dicho y hecho, la maquinaria se puso en marcha generando un grupo de profesionales y de talentos creativos a través de guionistas, de artistas, de directivas, de directivos. Komunikazio profesional eta goi mailako talde batean bihurtuz, horrela sortu zen, hasteko eta behin ETB bat eta hortik gutxira sortu zen ETB bi. Bai, gu umeak, ETB-ko umeak izan ginen, zuek ETB-ko ilobak edo bilobak behar bada, baina zuek behin, martxan jarritako proiektu bati, aurrera egiten jakin duzue eta bejon daizuela, suerte handia da hori. Eta ezin dugu ahaztu noski irratia. Nuestra radio comenzaba su andadura, daba sus primeros pasos ese mismo año, pero antes incluso que la televisión, el 23 de noviembre de 1982, en Donostia. Primeramente en euskera y después, un poquito más tarde, en castellano, llegando hasta Vitoria-Gasteiz. Así comenzó su andadura Euskadi Irratia, Radio Euskadi y Radio Vitoria. Horrelaxe da. Hemen ikusi ditut garai hartakoa, Jose Mari Otermin da abar hemen ikusi ditut, zeran, ekitaldi hura hasi zutenak. Hasteko EITB guztiarena, bai telebistarena, bai irratiarena, informazioa izan zen, eta entretenimenduak, baina musika ere bai. Eta 1990eko udaberri egunean, Bilbon, han barrenean, inauguratu genuen Euskadi Gaztea. Euskaraz kate bat eta erdaraz, gazteleraz beste kate bat, 90ean. Eta hori ere salto handia izan zen. Guk garai hartan Euskadi Gaztea izena eman genion, eta gaur egun Gaztea irratia izenarekin darabiltzue. Eta egiten duen lana importantea da, ze gazte jendearen, musika entzun nahi duen gazte jendearen erreferente bihurtuta dago Gaztea irratia. Eta hain gazte ez geranontzako ere bai, nik askotan entzuten dut. Gazteak, bai, izena bai, baina ez du adinik, ez da Jose Mari, guztio biltzen gaitu azken finean. Gazteak, etorkizuneko harrobia hain zuzen, cuánto hemos avanzado, aprendido, evolucionado en estos 40 años, en estas 4 décadas, 5 canales de televisión, 6 emisoras de radio, diversos modos de transmisión vía internet, online e incluso vía página web, oferta de televisión a la carta, diferentes aplicaciones móviles que podemos utilizar en cualquier momento, en cualquier sitio, A P Ps, eta guztiek handia egiten gaituzte eta bereziki eta azpimarragarria ere hazten jarraitzen dugura oraindik gaur egun ere, aurki primeran plataforma ere sortuko da. Asko ikasteko eta asko eskaintzeko. Gainera ezin dugu ahaztu Euskal Irrati Telebistak, EITB taldeak euskararen normalizazioari eta zabalkundeari egin dion ekarpen handia. Hala uste dugu, Euskaltzaindiak esan beza. Hala uste dugu. Erronka zaila izan da. Baina gauza nola diren, zuk esan dituzunean zenbat kanal dauzkazuen eta abar, esan duzunean, nik benetan enbidia sentitzen dut, ze ez dakizue 1986ko maiatzaren 31an ETB bi martxan jarri genuenean, zer nolako iskanbila sortu zen. Prentsaren erdia gure kontra sartu zen, ilegala ginela. Politikoak ere asko gure kontra sartu ziren. Eta gainera, egun hartan, egun guztian, hirugarren solairuko terrazan kamera bat jarrita eduki genuen, Santutxotik Guardia Zibila noiz helduko ote ziren. Eta ez ziren heldu. Eta guretzat frakaso bat izan zen. <laughs> Baina gaur egun kate horiek dana dauzkatzue, legalki, guk ez genuen legez horrela zeratzerik aurrera egiterik izan. Bueno, baina nik uste dut garaia dela ETBren etorkizunari eta aurrera begira egin behar denari zera bat, leiho handi bat irekitzeko garaia dela EITBko zuzendari nagusiari hitza emateko gure rolluaren ondoren, ez da. Saiatu gara laburpentxo bat egiten, baina EITBko zuzendari nagusiari emango diogu hitza jarraian, berak ondo baino hobeto egingo duelako. Aldekoa jauna, zurea da hitza. Lehendakaria, Eusko Legebiltzarreko burua, Nafarroako Gobernuko presidente ordea, Eusko Jaurlaritzako sailburuak, Euskadiko ahaldun nagusiak, Espainiako Gobernuaren ordezkaria, alkateak, EITBko administrazio kontseilu kideak, alderdi politikoetako ordezkariak eta eusko legebiltzarkideak, EITBko zuzendari nagusiak, Euskal Herriko Deustu, Mondragon eta Nafarroako Unibertsitateetako errektoreak, Euskaltzaindiko eta Eusko Ikaskuntzako presidenteak, Fortako idazkari nagusia, ekoiztetxe, komunikabideetako lagunak ere, bereziki EITBko lagunak, euskal gizartearen, ekonomiaren, kulturaren eta kirolaren ordezkariak, etxe honetako Guggenheim Museoko zuzendaria, kultura eta hizkuntza politikako sailburua ere agurtu nahi dut. Eskerrik asko gaur hemen gurekin EITBrekin egoteagatik. Benetan eskerrik asko etortzeagatik. 40 urte betetzen ditugu, 1982ko maiatzaren 20an sortu ginen, Gernikako Estatutuaren onarpenaren ondorioz Euskadin hasi zen instituzionalizazio prozesuraren barruan. Gaur egun garena eraikitzen lagundu zuen prozesu horretan EITB izan zen lehenen artean Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Legebiltzarrak onartutako beste hainbat erakunde. Hala nola Ertzaintza eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. EITBren jarduna 1982an bertan hasi zen, azaroan lehen irratsaioak eta abenduaren 31an Euskal Telebista Publikoaren lehen emanaldia. Une hartan, estatutuan, Telebisio Espainolaren telebista baino ez zegoen, irratiari dagokionez, eskaintza komertziala ere bazegoen eta Euskadi izan zen aitzindaria emisio publiko autonomikoetan. Gainera, gaztelania ez zen hizkuntza batean programazio oso eta erregular bat emititzen lehenak izan ginen. Euskaraz, bai irratian eta bai telebistan. Gaur egun, EITB Euskadiko komunikazio talde nagusia da. Bere zerbitzuak erkidegoko bi hizkuntza ofizialetan eskaintzen ditu, euskaraz eta gaztelaniaz. Alegia, orotariko telebista, telebista tematikoa, nazioartekoa, irrati konbentzionala, irrati formula, podcasta eta internet. Euskaraz eta gaztelaniaz, hori dela eta Europa eta munduan eskaintza elebiduna duen kasu bakarra da EITB taldea. EITB es una realidad en la comunidad autónoma vasca y también en la comunidad foral de Navarra y Iparralde. Desde el respeto y el acuerdo, con el nexo común del euskera y la cultura y con el objetivo de ofrecer servicio público. EITB es un proyecto con alma, con corazón, con dedicación y profesionalidad. El mundo de los medios de comunicación en estos 40 años no se ha transformado ni una ni dos veces, sino que ha sido una evolución constante de tecnología, nuevos soportes, nuevos medios y nuevas líneas de producto. EITB siempre ha sabido adaptarse y mantener su liderazgo. Ondarea maitatzea eraldatzeko. Benetan eta bihotzez uste dut gaur EITB zuzentzen dugunok jakitun egon behar dugula aurretik egin den lanaz. Eta lan hori guztia eskertu egin behar dugula. Josu Zubiaurrerekin hasita, inor ahaztu gabe. Andoni Areizaga, Jose Mari Gorerdo gurekin daudela, Josu Ortuondo, Iñaki Zarraoa, Andoni Ortuzar, Alberto Surio eta Maite Iturbe. Haien taldeei esker eta Eusko Jaurlaritzak eta Legebiltzarrak denbora guztian eman duten babesari esker EITBek aurrera jarraitzen lortu du. Gaur egun EITBek etorkizunari begiratzen dio. Erakundeak, Eusko Jaurlaritzak eta Legebiltzarrak EITBrekiko konfiantza izaten jarraitzen dutelako. Eta zalantzarik gabe euskal gizartearen babesa duelako. Jakitun gara zein betebehar dugu euskararen, kulturaren, euskal filmaren eta zerbitzu publikoaren aurrean. Demokrazia, aniztasuna, egiazkotasuna, berdintasuna, askatasuna eta iraunkortasuna dira gure konpromisoak. Adierazpide guztietan gizarte aurreratu, nazioarteko ireki eta konprometitu baten isla izan behar dugu. Etorkizunari begiratze horretan galdera bat egin diogu geure buruari. Digitalizazioaren eta globalizazioaren aroan, zer esan nahi du izaera publikoko ikus-entzunezko talde bat izateak? Europan kokatutako herrialde txiki batean, kultura propioa eta hizkuntza gutxituta zaintzeko helburuarekin. Hauxe da euskal gizarteari eman nahi diogun erantzuna. Kontsumo eta hedabide digital berrien aurrean, euskal ikus-entzunezkoen eta euskarazko edukien bermea izan behar dugula. Gure komunikabideak euskal gizartearentzako erreferentzia izanik informazioan eta zerbitzu publikoan. Gazteekin konektatuz, munduari euskal leihoa irekiz eta EITB proiektuaren iraunkortasuna bermatuz. EITB debe ser la garantía de contenidos audiovisuales y en euskera ante los nuevos consumos y plataformas digitales, con nuestros medios de comunicación como referentes para la sociedad vasca en información y servicio público, conectando con la juventud, siendo ventana vasca al mundo y garantizando la sostenibilidad del proyecto EITB. La supervivencia del euskera y nuestra cultura pasa por estar presente y con fuerza en la era digital. Ahí estará EITB, en el mundo de las plataformas y en el consumo digital de información y contenidos audiovisuales. Somos conscientes de nuestra responsabilidad con el ecosistema audiovisual, el cine, la cultura y el deporte vasco. Quizá el mayor de los retos de futuro será hacer frente al ritmo y la rapidez de las nuevas transformaciones a las que tenemos que hacer frente como país, como sociedad y como grupo audiovisual. EITB plataformen eta informazio eta ikus-entzunezko eduki digitalen kontsumoan egongo da. Guk badakigu zein den gure erantzukizuna, bai euskaran, bai kulturan, bai ikus-entzunezkoan, bai zineman, baita kirolan ere. Aldaketaren abiadurari aurre egiten izango da gure erronka nagusia. Argi daukagu etorkizuna aliantzetan dago. Uste dut gaur hemen gaudenok EITB maite dugulako, babesten dugulako edo. Errespetatzen dugulako etorri garela eta eskerrik asko. Egon ziur, gaur egun txoria zaintzeko betebeharra dugunok gure arduraz jabetzen garela. Eta nik txoria nuen maite. Eskerrik asko, Aldekoa jauna, EITBko zuzendari nagusia, berak ondo azaldu du 40 urte hauetan EITB etengabeko garapenean izan dela eta halako urtemugak badira egindako lana, emandako urratsa ispiluaren aurrean jarri eta batez ere etorkizunera begira ere jartzeko. A ze erronka daukazuen, bejondaizuela. Eta erronka eta informazioa eta entretenimentuak ardatza izango dira zuen eginkizun guztian. Eta erronka handia daukazue. Eta esanak esan, EITBk egunero leiho handi bat zabaltzen dio euskal kulturari eta kulturari oro har. Beraz, helburua ondo dago. La cultura es parte importante, esencial de nosotros, de nuestra forma de entender la vida y también de nuestra forma de entender la comunicación. Kulturak gizarte bezala handi egiten gaitu. Eta gure herri txiki honetan uste dut kulturalki handiak garela. Euskal Herria kulturalki handia da. Eta ETBk, EITBk, hobeki, badu erantzukizun galanta zeregin horretan. Kulturari bultzada eman, aurrera segi eta horretan jarraitu. Kultura eta komunikazioa talde honentzat importanteak behar dute izan, biak elkarri esku emanda. Ba, hain zuzen, jarraian fusio edo elkarkidetasun horren lekuko izango gara, Euskadiko orkestra eta dantza uztartuko ditugulako. Erronka arriskutsua akaso, baina zuen gustokoa izango delakoan gaude. Euskadiko orkestraren fanfarrea Andoni Aresti dantza taldearen koreografiarekin bat eginez, uztartuz, disfrutatu. Beraz, txalo bat berentzat. Ederra. Ederra, hori da, sasoia hori. Eskerrik asko Euskadiko Orkestra eta Andoni Aresti dantza eskolako, dantza eskolari oro har eta dantzariei batez ere. Honek, lehenago esan dugu, emozioak datozela saioan zehar eta hau ere emozio bat da. Ederra benetan, musika eta dantza uztartzen, etorkizuna josten, EITBren etorkizuna. Eta geroaldi honetan EITBek leiho ederra ere zabaltzen die gure herriko artistei, komunikazio talde honek plaza ederra eskaintzen die artistei. Zuzendari nagusiak esan duenez, plaza bikain hori hor dago, eta plaza bikain horretan musikaz gainera, umoreak ere badu bere tokia, bere bazterra. Eta umorea erabiltzea inportantea da. Bizitzan umorea behar beharrezkoa dugu. Eta orain datorren talde honek agertzen duena noiz nahi, nun nahi sartzen da. Eta ze nolako herriak eta lagun xelebreak deskubritzen eta aurkitzen dizkiguten, laster oholtza gainean agurtuko ditugun bi artista hauek, bi lankide hauek, kontu kontari ibiltzen zaizkigu, bazterrak nahasten ere sarritan, hankaz gora jartzen toki guztiak eta esaerak dioen bezala herri txiki, infernu handi. Hauek bai, xelebreak. Zuekin, Pagadi eta Zuhaitz. Hemen dira nonbait. Hortxe. Iepa, Iepa, eskerrik asko. Kaixo. Arratsalde on, danoi ongi etorri. Bueno, arratsalde on ikus-entzuleok. Ongi etorri gure museora. Bueno, hasi baino lehen aurkezpenak egingo ditugu. Ni Zuhaitz Gurrutxaga naiz. Ni ez. Hau Mikel Pagadi. Halaxe jartzen du karnetean eta sinistu egin behar. Bueno, adiskide, zertara etorri gaur? Zertara etorri garen? Bueno, EITBek 40 urte betetzen ditu eta bai. ospakizun hau aprobetxatu nahi genuke EITBek 40 urte hauetan guretzat izan duen garrantziaz hitz egiteko. 40 urte betetzea ez da gauza erreza, badakizue pertsonak 40 urte betetzen ditugunean, ze egiten dugu, gimnasiora apuntatu edo deskapotable bat erosi edo bestela larun batetan gehiegi atera. Gero izaten da 40 urte pasata, 3 egun ohean pasatzen ditugula. Baina ez. Hori esaten nik entzun da, nik 32 dazkat. Bueno, lasai, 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 ze EITBek 40 urte hauetan guri ez digu inolako krisirik ekarri dizkigunak oroitzapen onak izan dira, eta zuen baimenarekin eta laguntzarekin pantaila hontan gure oroitzapen on horiek erakutsiko dizkizuegu. Ados? Lehena, ikusi dezagun. Dotakon. Dotakon adiskide, bai jauna, bueno, nere, 1985ean emititu zen, lehen marrazki biziduna euskaraz, ilusioa, Euskal Herriko umeak euskara sustatu genuen Euskal Irrati Telebistari esker, eta baita ere japonesa. Japonesa ere bai. Japonesa ere bai. Zergatik, izan zituelako Dotakon, gero Jarro Kapitaina, gero Doraemon, gero Dragoi Bola, eta nik uste dut Euskaltzaindiak hurrengo xedea Kyoton irakiko duela. Sozio, Bai. eta japonesez ikasi ere egin genuen. Bai, egia, arrazoi Ze kantu hau japonesez zen. Bai, hau japonesa zen, gero euskaratu zuten, baino originala, Nola zen? Primigenioa japonesa zen. Dota, dota, do, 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 di, do, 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 di, do, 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 dotakon, oira, itzumeko, e, p, oira, jo, mada, gaizki. Gogoratzen naiz. Txalo bat, mesedez. Txalo bat, eskerrik asko, japonesez bakarrik. Hori da, mila esker. Bueno, eskerrik asko. Zeinek esan behar zidan, guan jeinen dotakonen abestia japonesez kantatu behar nuela. Bueno, Soso, jarraituko dugu hurrengo oroitzapenarekin. Bai. Bueno, Euskal Telebistari esker niretzat behintzat oso garrantzitsuak eta jende askorentzat garrantzitsuak izan diren hiru pertsonai hauek. Badakizue, gu bion kontra dari. Inbidia digu. Gu askotaz ere guapoagoak geralako. Nork dizue zuei inbidia? Alko jalenak? Nor da zuek baino itxusia? Txirri Mirri eta Txiribiton. Bai, jauna, Txirri Mirri eta mitikoak. Txiribiton. Mitikoak. Bai, bat, bai. Euskal Telebistako pailazo mitikoak eta ezagunak, eta, bueno, sozio, guk ere askotan haien papera egiten dugu pixkat. Hala da. Nik Txirriren papera egiten dut eta zuk Mirriren papera. Halaxe da, adiskide, halaxe da, bai. Egia esan asko zor diegu eta eskerrak eman nahi dizkiegu hemendik, Iñaki Otegi Txema, oi, Txema Xabier Vitoria, Otegi. Xabier Otegi, Txema Vitoria eta Peter Ansorenari. Hori da. Eta egia esan hiru hauek, hiru pertsona hauek nire musika zaletasuna ere areagotu zuten. Zure musika zaletasuna. Bai, jauna. A ber, Bai, jauna. Badakit Mirrik Bai. txistua jotzen dula. Ba, elitekoa da gaina. Esan nahi duzu Mirriri esker txistua jotzen ikasi zenula? Ez, erregalatu zidaten bizikletari jartzeko txiribitonen bozina. Eta bila banan ibiltzen nintzen, mak, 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 bozinarekin herriari lata emanez. En fin, sozio, Bai. beste oroitzapen Bai, bat. Ikusi dezagun, Ikusi hau. adiskide, bai. Arratsalde on pelotazaleok, arratsalde on Elgetatik. Gaur gainera ETB kantxan lanean dihardugunok etxetik esan beharko genuke. Gaurko hau ETB kantxa izeneko lehiaketaren finala baita, zuzen zuzenean eskaini behar dizueguna. Eta ETB kantxa, sozio. ETB kantxa adiskide, ETB kantxa. 95tik adiskide, Hori da. esan dezakegu ETB kantxa engantxa, hainbeste urtetan. Hala da, Bueno, bai, eta bai. geroztik gure etxeetan pilota partiduak ikusteko aukera izan dugu telebistaz. Hala da, bai, jauna. Ze partidu ona, gainera ze pilota partidu onak, bat badaukat gogoan, Tolosak, Josean Tolosak Bai. eta Retegi jokatu zuten finala. Ze finala, Oroitzen duzu? Oroitzeakin bakarrik eskuko mina jartzen zait. Goazen zaizu, ezta? <laughs> Denisek barra egin du. Bai, Bueno. egia esan, Josean Tolosa handiak esango lukeen bezala, ederki gatxik adiskide. Bai, Bueno, jauna. sozio, bai, oin beste bat ere, bai. Esaidazu. Bai. Ze saiok markatu gaitu gu biok gehien? Badakit, adinagatik ikustazue mesedez hemengo argazki hau. Ai, ba, dio. Ez. Superbat Superbat kluba. Superbat kluba, adiskide. Eta hau da Superbat klubeko txartela. Txartela, bai jauna. Nik banaukan. Zu bazenuen? Bai. Baita nik ere. Nik baneukan, da ja ez daukat. Noiztik ez daukazu? Duela 2 astetatik. Ez adinagatik, ez flipatu. Gauza bat, orain, hau kontatuko dutena egia da. Orain dela gutxi jo nintzen kajerora maskarilekin da liatu nintzen pixka bat, eta B B K-ko txartela sartu beharrian, kajeroan, hau sartu nun. Eta? La liada padre. <laughs> Interventoria etorri izan, no sé qué. ¿A quién ha metido esto? Ah, no, yo tal, pero si tú tienes 40 años. <laughs> Holako gauza, Bueno, anekdota ahaztezina, anekdota Bai, ahaztezina. halaxe da, bai. Sozio, Bai. ahaztezina den beste zerbait. Bai. Euskal Telebistan gehien iraun duen saioa. Badakit zein dan. Euskal Telebistan gehien irauten duen saioa da Gol Festa Atletikek irabazten duenean. Sozio, sozio, bale, mesedez, sozio, mesedez. Ez naiz hortaz ari. Ah, bale, bale. Telesail batetaz ari naiz, noski ah. Goenkale telesailaz. Oh, Goenkale, Goenkale. Ez da giro Goenkale, lazanaiak bizkarturik daude. Goenkalek oilategia dirudi. Goenkale, sozio. Bai, jauna. 1984garren urtean hasi zen Goenkale, eta gerora Euskal Herriko aktore gehienak handik pasatu dira. Esan dezakegu Goenkale izan dela euskal aktoreen kantera, hau da, euskal aktoreen Lezama edo Zubieta. Eta lehenengo telesaila engantxatzen, nik uste, Hori euskal ere bai, familia asko, hori ere bai. Honek ere anekdota txiki bat daukat adiskide. Hau ere egia da, eh? Donostitik pasiantzen nenbilela duela urte batzuk, turista batzuk esan zidaten, oye, ¿sabes por dónde queda Arralde? Y dije, en Miramón, detrás del almacén. <laughs> Sozio, espezialista zera zu jendean ilusioak zapuzten, Bai, halaxe da, eh? halaxe da, halaxe da, bai. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, espezialista zara zu, Bai. eta beste espezialista batzuk ere, aurkeztu nahi dizkizuegu, Bai, gero erakutsi, hauek, Hementxe gaude espezialistak. Zeren espezialistak? Eguraldiaren espezialistak. Importantea etxe honentzat. Eguraldia, adiskide, ikusi, bai, eh? Josean Barrero ere bai. Denbora nola pasatzen dan, eh? Bai, bai, Txetxu. Bueno, zelan egin duen Euskal Telebistak egunero egunero 40 urtean eguraldiari buruz informazioa ematen. Andoni Aizpuru, Ana Urrutia, Urko Aristi, Gure lankidea Sara Gandara, musu handi bat, Julian Soleaga, eta bar, eta bar. Gaina hauek hitz egiteko asko eman dute. Hitz egiteko asko eman dute? Bai jauna, ze importantea diren gure lankideak igorilekoak, zati zu, igogailu batean joaten zarenean bizilagun batekin, konversazioa dakazu. Hauei esker. Hauei esker. Claro. Imaginatu. Euskal Telebistaren eguraldia esker, sekula ez zaizu konversaziorik falta. Beti dakazu zer esana igogailuan. Ze bestela imaginatu, bizilagunarekin zoaz eta igogailuan konversaziorik gabe, pixka biolento izaten da, ezta? Bai. Arrazoia daukazu, Bai. arrazoia. Beste gauza bat. Bai. Badakizu, edo ez dakit badakizuen, bueno, baserritarra naizela? Bai, bai, ez dakit badakizun itxurangatik, baina Zuhaitz baserritarra da. Bai. Bai, eta are gehiago, monagilo izandakoa. Hori ere bai, baina Bai. baserriaz ari nintzen, Bai. baserritarrei buruz. Egon da ero bada, Euskal Telebistan saio bat baserritarroi lekua eman diguna. Saio hori sozio, hauxe da. Sustraia saioa, Sustraia, bai, jauna, sozio. musika dantza egiteko gogoa ematen du, Bai, adibidez. bai, bai. Bueno, sustraia saioak baserritarroi gure tartea eskaini digu eta kaletarrei gauzak erakutsi dizkie. Hala da, eta Luis Mari Bengoari esker, badakigu noiz den Araiako, animalien azoka, eta baita ere porrua zenbatera dagon, Ordiziko azokan. Eta sustraiari esker, Ya están aquí. Bueno, hauek ere urte askotan ibili ziren Euskal Herriko aktualitate politikoa eta gizarteari bueltak eman eta esketxe ederrak egiten sozio. Bai, eta bai Maiteri esker Euskal Herrian ume askok izena dute Antxon eta Maite. Hori ere bai, hori ere bai. Programa oso onak benetan, oso Eskerrik asko adiskide. Nola eskerrik asko? Ez que ni Baias Maitako gidoilaria izan nintzen da horretik. No viene a cuento, baina bueno. Sozio, esan dugu ez genuela autobomborik egingo. Ez genuela autobomborik egingo. Barkatu. Baina, bueno, autobomboa egiten hasi garenez, erantzun joan egin behar dugu. Bai. Zu eta ni ze saiok, ze programak markatu gaitu? Gu biok. Bai, gu biok, bai hoixe. Bai hoixe, euskara ikasteko saioa, 84koa, adiskide, goatzen zea, trompeta jotzen zutela, po, Sozio, po, bai. gure saioa, Ah, gure saioa, gure saioa. zein da? Ba, beira, argazki bat daukau premonitorioa izan zena duela 6 urte, ikusi. Herri txiki museo handi. Herri txiki infernu handi, Infernu sozio. handi, bai jauna, bai Saio honek markatu gaitu gu, Hori da, 8 denboraldi, sozio. Buf, buf. Eskerrik asko gugan Eskerrik asko. konfiantza jarri duten guztiei, eskerrik asko benetan. Eskerrik asko benetan bihotzez. Danoi, eskerrik asko. En fin, eta amaitzeko, ez da autobomba egiteagatik, baina Euskal Telebistari esker turismoa egin dugu 7 lurraldetan, 7 probintziotan. Hala da. Bai, laster Euskal Herriko eskuduari aldatu eta izango da 7-2. <laughs> En fin, eta zu ta ni saio dezentetan ibili gara, sozio, baina batez ere Herri txiki infernu handik markatu gaitu alde batetik Euskal Herriko jende zoragarria ezagutu dugulako. Hori bai, eta jende zoragarri horrek beti gosaltzera gonbidatu gaituelako ere bai. Hori ere bai. Dana esan behar da, dana eta gure inguruko herri ezagunak eta ez hain ezagunak ezagutzeko aukera eman digulako. Hala da, bai, badakigu, Herri txiki infernu handiri esker badakigu, ze herritan dauden menudeli onenak, razio eta kroketa onenak, eta hori dena. En fin, bueno, amaitzera goaz, hauek izan dira gu gehien markatu gaituzten EITB-ko Euskal Telebistako irudiak edo programak. Beste pila dauzka, baina hemen jende asko dago hitz egiteko, danak behar dugu gure tartea, eta horregatik, beste batean Nola amaituko dugu, sozio? Ba, gure saioa amaitzen dugun bezala, ez da? Esaera zahar batek dio, telebista txiki, infernu handi. Ba, telebista hau infernua bada, biba infernua, ta biba zuek. Eskerrik asko. Mila esker. Bueno, zer esango dugu, hauek dira pajaroak. Hau da pareja. Baina egia da, errepaso polita egin dute Euskal Telebistaren historian, Euskal Telebistaren produkzioaren historian, hausnarketa oso polita egin dute, errepaso polita egin dute, eta badakigu zalantzarik gabe, umorea ezinbestekoa dela bizitzeko, beraz, berei eskerrak. Umorea oso garrantzitsua, beharrezkoa ere esan dezakegu, eta zer esanik ez, bizitzea tokatu zaigun egoera honetan, ez da, pandemia eta osasun krisia medio, are eta gehiago. 40 urte, 4 hamarkada, zenbat momentu on, zenbat abentura, zenbat bizipen, profesional anitz, horietako batzuk, gaurko ekitaldi berezi honetan gurekin, 11 kontu, 11 pasadizo. Hemos cumplido 40 años convirtiéndonos en un grupo de comunicación plural, abierto, vanguardista y referente. Hoy hemos echado la vista atrás para recordar esos primeros pasos, para recordar cómo ha hecho andar este grupo, EITB, pero siempre con miras al futuro. Horixe egingo dugu ondoren ere. EITB-ren etorkizunari begira jarrita, gure emozioak elkartuko ditugu berriz ere, etorkizunari heldu-heldu eginda. Bideoa ikusiko dugu jarraian. Beraz, hauxe da iragana, hauxe da oraina, eta hauxe da etorkizuna. Hauxe da etorkizuneko EITB taldea. Cercanía, profesionalidad, responsabilidad y veracidad. Así es el grupo EITB, respondiendo a la demanda de la sociedad vasca con una gran oferta audiovisual de información, divulgación y entretenimiento plural. Eusko Jaurlaritzaren eskuan edo eskuetan dagoen zerbitzu publikoa da EITB, beti ere euskal gizartearen zerbitzura. Eusko Jaurlaritzak EITBrekin duen konpromisoa zein den jakingo dugu ondoren. Beraz, horretarako, Iñigo Urkullu jauna, zure txanda da orain. Arratsalde on. Epa. Eusko Legebiltzarburu andrea, Nafarroako Legebiltzarburu jauna, eta zuek ordezkatzen dituzuen bai herritar eta baita giza talde guztietako, baita herri agintari, herri ordezkari guztiok, EITBren zuzendari orokorra, zuzendari orokor ohiak, EITBren arduradun eta kideok, jaun andreok, arratsalde on. Utzidazue beste ezer baino lehen, duela 40 urteko ikus-entzule baten oroitzapenak gogora ekartzen. Ikus-entzunezko euskal hedabiderik ez zegoen sasoi hartan EITB sortzea gauza handia izan zen. EITB aitzindari izan zen gauza askotan, eta gu guztiok ere aitzindariak izatera behartu gintuen. Gogoan dut gure etxeko teilatuan zer nolako komeriak izan genituen 1982ko abenduaren 31an Euskal Telebistaren lehen emanaldia ikusteko. Gogoan dut handik aurrera ere zenbat lan gure etxeko antenan Euskal Telebista ikusi ahal izateko, edo nola ibili ginen orduko irrati handi haietan gure irratiak nola sintonizatu asmatu ezinik. Lortu genuen lehenik Euskadi Irratia entzutea, handik gutxira Radio Euskadi eta lasterrera Euskal Telebista. Urtebeteko epean EITB gure etxeetara sartu zen eta gu konektatuta geratu ginen. Ordutik hona maite dugun txoria gure etxeko kidea izan da. Hasierako aitzindaritza hura beti mantendu izan duzue eta horretan datza EITBren indarra. Aitzindaritza autogobernua berreskuratu aurretik euskaraz egindako komunikazioa edo Radio Euskadik erbestetik egindako ahaleginak aitortzeko. Aitzindaritza EITB erakundea eratzeko eta hilabete gutxi batzuetan lehen emankizunak eskaintzeko. Aitzindaritza mota guztietako saioak munduan zehar erosteko edo bertan ekoizteko. Euskadin ikus-entzunezkoen industria berri bat sustatzeko. Aitzindaritza euskara saio guztietara ekartzeko. Aitzindaritza interneten bidez edo orain nahieran eta primeran zerbitzua eskaintzeko. Eta munduan bizi diren euskaldun guztiei EITBren txoria eramateko. Aitzindaritza izan da Euskal Irrati Telebistaren sena, gaur eskertzen eta aitortzen duguna. Azken 4 hamarkada hauetan, EITB irudikatu, martxan jarri, zuzendu eta ekoiztu duzuen arduradun eta profesional guztiei gure esker ona. EITB sortu, hazi, zabaldu eta indartu duzue. Horrekin batera, Euskadiren erakundetzean ere ekarpen izugarria egin duzue. Informazioaren eta entretenimenduaren bidez gure hizkuntza eta kultura, gure bizimodua eta nortasuna indartu duzue. Gure izaera eta bizimodua erakusten duten irudi eta soinuekin gure herriaren eta gizartearen ikus-entzunezko ondare aberats bat sortu duzue. Esta mañana he escuchado a uno de los profesionales que comenzó hace 40 años decir que eran muy conscientes de que EITB era un proyecto de país y que tuvieron que suplir la falta de medios con una gran ilusión. Hay mucho que recordar. Hoy muestro mi recuerdo a quienes en 1936, 1937 mejor, 1946, 1963 hicieron posible Radio Euskadi, por ejemplo. Hoy recuerdo a personas como las que ha mencionado José Mari, el lehendakari Carlos Garaikoetxea, pero también a Ramón Labayen, a José Joaquín Azurza, a Josu Zubiaur, mencionado también, o a los Íñigo Aguirre y a las y los parlamentarios que llevaron adelante el proceso de ley de creación del ente de 1982, hoy hace 40 años. Es evidente que hoy la realidad en este aniversario es que EITB sigue siendo un proyecto de país y que tiene ilusión y medios para afrontar el futuro. Euskal erakundeen eta gizartearen eragile eta ispilu izan zarete. Askotarikoa da egikaritu duzuen zerbitzu publikoa. EITB erakundea bezala indartuz, Euskadiren erakundetzea sendotu duzue, berrikuntza aplikatu eta berrikuntzaren aldeko espiritua barreiatu duzue, nazioartera zabaldu dituzue zuen emanaldiak eta nazioarteko berri ekarri diguzue, informazioaren erreferentzia bihurtu zarete, euskara normalizatzeko ahalegin izugarria egin duzue eta euskararen lurralde guztietara eraman duzue. Kultura barreiatu duzue eta euskal kulturgintza indartu duzue. Gure herriaren egunerokotasuna jarraitu eta gure herriaren berri mundura zabaldu duzue. Informazioa eta emozioak sortu dituzue horien bidez gure herria, hizkuntza, kultura, nortasuna eta sena ontzen lagundu duzue. Emozioen bidez gehiago batu gaituzue. Gaur egun bataz beste, hiritar bakoitzak 40 minutu ematen du egunero EITBren edukiak jarraitzen, telebista, irrati edo interneten bidez. Marka handia da eta gu guztion nahia da geroz eta denbora gehiago irabaztea EITBk gure etxeetan. Hori da etorkizuneko xedea. Gure nahia da txoriak urte luzez jarraitzea hegan, kantan eta dantzan gure herriaren nortasuna indartzen eta zabaltzen. Zorionak EITB eta urte askotarako. Eskerrik asko, lehendakari jauna, esan bezala, EITB taldea Euskal Irrati Telebista gure gizartearen ondarea da, ondare bizia eta zaindu beharreko ondarea hain zuzen. Lo que está claro es que EITB apuesta a favor de los nuevos talentos culturales de nuestro país, al igual que nosotros hace 40 años. Muchos de ellos arriesgan y apuestan en sus carreras profesionales para llegar a ser referentes culturales y artísticos en nuestro país. Hoy queremos volver a invitar a este escenario a una artista que precisamente comenzó a desarrollar su vínculo con la música hace justo ahora 20 años. Fíjate, cuando EITB tenía unos 20 añitos. 20 añitos, hori da. Bueno, lehen akordeak hain zuzen, era autodidakta batean edo eman zituen poliki-poliki Olatz Salvadorrek. Eta gaur, behin da berriz, hementxe datorkigu berriz ere Olatz, Mattin Saldiasekin batean. Beraz, txalo batekin hartuko ditugu. Aurre, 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 pasa aurre. Ah. Gaur martxoak 18 eta portuak bi barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau halak nahi eta hain zabiltza ahoan, alokatu arren egin zaitu ahotsa eguzkiari uluka. Uluka hotz eta Noiztik diozu hain ezkor, guztia posible dela, noiztik duzu eztarrian itsasoaren sabela, Iraneko esaldiz geruaz ari bazara, lekuz kanpo daude zure ahots gorden koordenadak, hau halak nahi eta hain zabiltza alokatu horrek egin zaitu ahotsa eguzkiari uluka. Uluka eta Eskerrik asko. Plazer bat da, ez da horrelako ahots berezi bat entzutea. Emozionatu egiten du. Zoragarriak, zorionak Olatz, zorionak Mattin. Ahotsaz ari gerala, EITB komunikazio taldea gutxi baino gehiago Euskal Herriko bazter guztietara iritsi da, eta gaur egunean erreferente da seguru. En el futuro estamos seguras que seguirá siendo un grupo de comunicación referencial y líder. Hala bedi, 40 urte hauetan egindako lana eta ibilbidearen halako errepaso ahal dugunik zabalen bat egin dugu, eta EITBek euskal gizartearekin duen konpromisoa eta lana behin eta berriz aipatu. Eta horrenbestez, gaurko ekitaldi hau amaitu behar dugu, luzatzen ari gera eta. Finalizamos este acto agradeciéndoles su presencia. Esperamos que hayan disfrutado. Nosotros creo que lo hemos hecho, Jose Mari. Eskerrik asko zuri ere, eta jakin badakizu gure bihotzean, EITB taldea etxe hau osatzen dugun guztion bihotzean, leku berezia daukazula. Hori entzuteak, zer esango dizut, emozionatzen nau. Egia esan, plazerra nerea izan da zurekin saio hau konpartitzea, partitzea, eta kasu hauetan esaten da moduan, beste 40 urte gehiago egin ditzazuela. Eta gauza bat, hau ez dago gidoian, baina esan nahi dudana, 50. urteurrena egiten duzutenean, deitu mesedez. <laughs> Eskerrik asko Jose Mari, eskerrik asko guztioi. Orain luntxa duzue, segi dezazuela disfrutatzen. Zorionak, eskerrik asko esan bezala, eta gaur hemen ekitaldi berezi honetan bizi izan dugun emozio honek, etorkizunean eta aurrerantzean ere izango dugun bide luze horrek batu gaitzala denok. Esandakoa, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko danoi.